Kaixo, gaur hasiko gara zetonakin. Zetonatan aurkitzen duguna da karbonilo funtzio taldea dela, lotura bikoitza O. Eta ez dira aldehidoak bezala, zeren aldehioetan beti daukaguna da karbonilo hori katearen ertz batean dagoela. Eta hemen ez, hemen dago erdian. Hau da, hemendik dauzkagu karbono gehiago eta hemendik ere karbono gehiago. Nola izendatzen dira? Pues zetonak direnez, ona izango da erabiliko dugun atzizkia. Bai? Beraz, hasiko gara adibide batekin. Hemen daukagu 3 karbono eta hemen karbonilo taldea. Hau ikusten dugunean, esaten dugu, hau da ona, zetona. Zenbat karbono daude? 3. Beraz, prop. Lotura bikoitzak edo daude propan. Eta zetona denez, propanona. Azetona bezala ezagutzen da haure. Ikus dezagun beste adibide bat. Hemen daukagu kate luze hau, identifikatzen dugu karbonilo taldea, hau izango da ona, eta karbonilo taldea esan behar dugu zenbagarren karbonoan dagoen. Eta beti eman behar diogu posible den zenbakirik txikiena. Beraz, hemendik hasiko ginateke kontatzen, 1, 2, 3, 6 karbono dira, beraz, X. Eta badaude lotura bikoitzak edo hirukoitzak edo? Ez, orduan, Xan 2 bigarren karbonoan dagoelako ona. Eta orain esango duzue, eta zergaitik aurreko honetan ez dezu aipatu zenbagarren karbonoan zegoen? Pues aukera bakarra zegoelako, ezin da ertzetan egon eta 3 karbono dira, beraz, nahi edo ez, hemen egon behar du, horregaitik ez dugu aipatzen. Hemen berriz, esan behar dugu nun dagoen, ados? Beste bat, eta hemen ikusten dugu karbonilo bat, beraz, izango da ona, eta hemen beste karbonilo bat, ona. Eta guztira, hemen bezala, 6 karbono dira. Eta lotura bikoitzik edo hirukoitzik ez dago, beraz, ezerrez. Beraz, kate nagusia 6 karbono. Nondik hasi kontatzen? Karboniloei zenbakirik txikienak ematen dizkiona. Beraz, berriz ere hemendik. Bai? Orduan, lotura bikoitzik ez dago, Xan. Orain, aipatu behar ditut bi zenbaki. Bi zenbaki aipatzerakoan, Xano, gidoitxoa, bigarren karbonoa, laugarren karbonoa. 2,4 gidoitxoa, eta bi zenbaki eman ditudanez, diona. Beraz, konposatu hau da, Xano bilau diona. Beste bat, hau ja luzeagoa da eta komplikatuagoa. Ikus dezagun. Hasteko hemen karbonilo bat daukagu, beraz, ona. Horretaz gain, hemen daukat lotura bikoitza. N, gero metilo, bai? M, metilo, M, eta etilo, E. Bale? Orduan gogoratu lehendabizi aipatzen ditugu ordezkatzaileak, direla etil, metil, metil, eta gero aipatzen dugu kate nagusia. Bai? Kate nagusian, baina ordezkatzaileak esan behar dugu zenbagarren postuan dauden. Bai? Orduan, zeinek agintzen du orain arte karbonilo ez zeudenean lotura bikoitzak irabazten zuen. Baina orain karboniloak egonda, karboniloak irabazten du. Bai? Honek ematen dudan hemendik hasita litzateke 1, 2, 3, eta bestaldetik hasita 1, 2, 3, 4. Beraz, hobesten dena da hemendik hastea eta hau izango da 3. karbonoa, 2, 4 eta 5. Ados? Beraz, ordezkatzaileak. Orden alfabetikoan, etilo lehendabizi, bigarren karbonoan, 2 gidoi, etil, gidoi. Hau ja jarri dut. 2 metil daude, beraz, 2 zenbaki eman behar ditut. 4 eta 5. 4,5 gidoitxo, dimetil, eta jarraian, X, baina orain ez da izango Xan, izango da Xen, zeren daukagu lotura bikoitza, baina esan behar dugu nun. Beraz, X, gidoitxo, 4, gidoitxo, en, eta orain, 3 ona. Beraz, bietil, 4, 5, dimetil, X, 4, en, 3 ona. Orain ziklo batekin goaz. Hau da ziklopentano, bai? Eta karbonoietako batean dauka karbonilo.
Vale? Osea, berez, karbono hau zikloan dago, baina daukagu karbonilo bat, bai? Beraz, hau da, ziklopentanona. Ziklopentano litzateke, baina karbonilo bakarra daukanez, ziklopentanona. Bai? Eta orain imaginatu daukagu hemen ziklohexano hau, bai? Eta hemen karbonilo honekin. Orduan, kate nagusia litzateke ziklohexano karboniloarekin. Eta karbonilo daukan karbonoari lehendabiziko zenbakia esleitzen zaio. Beraz, hemen daukagu fluor ordezkatzaile hau, izango da hemendik hasita 1, 2, 3, 4, hemendik hasita 1, 2, 3, 4. Orduan ez dago zalantzari dela 4 fluor ziklohexanona. Ados? Orain izena emanda formulatuko dugu. 3,6 dimetil X-lauin biona. Kate nagusia, hemen hasten da, X-lauin, eta ordezkatzaileak gogoratu bukatzen dutela. Il, orduan, kate nagusiak dauzka 6 karbono, gero, bigarren karbonoan ona, beraz esan nahi du karbonilo. Laugarren karbonoan lotura hirukoitza, 1, 2, 3 eta 4, bai? Eta orain ordezkatzaileak, 3, 6 dimetil, 1, 2, 3, 4, 5, 6 dimetil. Eta orain ja zer egin behar dut hidrogenoak. Beraz, hemen CH2, CH3, hau litzateke. Ados? Eta orain, hau dela luze xamarra, baina erreza ikusiko duzue. 2 iodo, 3 isopropil, 5 dimetil, ziklohexanona. Bagoaz. Nun dago hemen kate nagusia? Hemen ziklohexanona. Zeintzuk dira ordezkatzaileak guzti hauek. Bai? Ziklohexanona, beraz, 6 karbono, ez da fenilo, dira horrela lotura bakunak. Eta horietako karbono batean da karbonilo, CO. Eta hori izango da bat zenbakia daukana. Ados? Hau da, kate nagusia egina. Orain hasiko ginateke ordezkatzailekin. 2 iodo, bigarren karbono honetan, iodo bat. 3 isopropil, hemen gogoratu, isopropil jaunezkero buruz jakin behar duzue zein den. Bale? Hau. 5 dimetil, 1, 2, 3, 4, 5. Hemen metilo bat, eta hemen beste bat. Formula hau idazten baldin badegu ikusteko karbono guztiak horrelakoa litzateke. Hau litzateke erdi garatua, zeren ez dauzkat hidrogeno aterata, baina hau litzateke hemengo konposatu bera. Bai? Eta hemen konprobatzen dugu benetan karbono guztiek 4 lotura besterik ez dauzkatela, zeren batzutan agertzen dira karbonoak agian 2 loturakin, eta hori dakizuen bezala ez dago ondo, bai? Bueno, eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Gero arte!